Bueno, arratsaldeon. Gaur egungo teknologia gelak egokitza daude 21. mendera. Teknologia lantzeko modu aldatzen ari da azken urteetan, eta berrikuntza ugari sartu dira, eta etorriko direnak. Lehen teknologia geletan ez zegoen, ez makinarik, ez ordenagailurik, ez da gaur egun teknologia berriek ematen dizkiguten aukerak. Duela 20 urte dena eskuz egiten zen. Orain, zera elektrikoek, pisatzeko makinek eta bar egiten dute lan hori. Teknologia berriak teknologia geletan sartzen ari dira, eta hauek ongi banatzeko ikerketa sakon bat egin dugu. Gu pirata gara, eta hau da gure teknologia gela. Sartu gurekin. Zergatik egin dugu proiektu hau, Aritzek proiektu honen hasiera nola izan zen azalduko dizue. Lehiaketa honetan parte hartzera baki genuenean, ez genekin zer proiektu landu, egia esan. Orduan, gure ingurua begiratu eta zerbait falta zela ikusi genuen. Gela berritzea. Beraz, teknologia gela baten diseinua gauzatzea pentsatu genuen. Baina ez diseinu simple bat. Gure helburua harago heltzea zen, perfekzionismora hurbiltzea. Hala, ez da bakarrik orainaldiko teknogela izango. Baita, etorkizunekoa ere. Gainera, Hernanin, bigarren hezkuntzako institutuak batu egin direnez, eraikin berri bat eraikiko dute. Eta, gure proiektua errealitatekoarekin islatzea erabaki genuen. Orduan pentsatuko duzue. Zer ikertu behar dugu teknologia gela on bat edukitzeko? Horren erantzuna hiruren artean emango dugu, baina Josu hasiko da. Ikerketaren lehenengo pausoa teknologia gela bizatitan banatzea izan zen. Alde batetik teoria gela eta bestetik praktika gela edo tailerra. Gu teknologia gela horretara sartzean, aurrez aurre tailerra aurkituko dugu. Eta teoria gela pasatzeko gortina bat igaro beharko dugu. Teoria geraren xedea informazioa lortu eta kudeatzeko leku egoki bat izatea da. Bertan, irakasleak arbel digital baten laguntzaz bere teoria azaldu ahal izango du. Eta ikasle bakoitzak bere ordenagailu eramangarria eraman ahal izango du. Bertan, horrekin lan egiteko. Beste aldetik, teoria gelan mahai gaineko beste ordenagailu batzuk, liburutegi bat eta irakaslearen maila egongo da. Urren ez urren, tailaren azalpenak Imanolek emango dizkizue. Tailerra edo praktika gela, hitzak esaten digun bezala, teoria gelan emandakoa praktikan jartzeko gela da. Bertan, ikasleek beren proiektuak egingo dituzte, materiala eta erramintak erabiliz. Bertan, mahai gogorrak, apalategiak, erraminten pareta, makinak eta iturria daude besteak beste. Gainera, biltegi bat dago tailerraren barruan. Bertan, irakasleek gorde ahal izango dituzte bere materiala eta erraminta batzuk. Gainera, irakasleak berak izango ditu armairu batzuk eta mahai propio bat. Baina zergatik zatiketa hau, erantzuna oso erraza da azaltzeko. Demagun, talde batek 4 parte dituela. Horietako 2 tailerrean daude proiektua lantzen. Beste 2 teoria gelan, txostena egiten. Demagun, tailerrean daudenak makina bat jarri barutela martxan. Eta soinu ateratzen duenez, teoria gelan dauden enbarazu egiten die. Enbarazuak ez egiteko, pareta bat jartzea erabaki genuen. Horrela denek egin dezakete lana, inork beste embarazu ez egiteko. Dena dela, bi gelak erdibitzen dituen paretaren azalpena ez da amaitu. Irakaslea gela batean baldin badago, beste gelak zer gertatzen ari den ez du ikusten. Horri aurre egiteko, paretan jarri ditugu 2 kristalera handi, irakasleak kontrolatzeko ikasleak, eta ez beharrik ez gertatzeko. Nola nahi ere, gure ikerketa ez da hor amaitu. Gelak ze material eta erraminta behar dituen ere aztertu dugu. Besteak beste, karraskak, baraiak, mailuak, 2 aldeko giltzak eta zulagailu eramangarriak. Gainera, burdin barrak, alambrea, kartoia, egurra, pilak, koloretako kableak eta abar. Jarraitzeko, lehen komentatu dugu ikasle bakoitzak bere ordenagailu eramangarria eraman ahal izango duela teoria gelara, bertan berekin lan egiteko. Eta hortaz aparte, teoria gelan beste mahai ordenagailu batzuk egongo dira. Ordenagailu hauek beharrezko software batzuk edukiko dituzte. Adibidez, 2 dimentsioetan barazteko KuCAD, 3 dimentsioetan Google SketchUp,
instalazio elektrikoak simulatzeko Cocorrile Technology, pneumatika eta hidraulikako zirkuitoak simulatzeko Fluid Sim, eta oinarrizko programak, Microsoft Office eta edo LibreOffice. Gai aldatuz, gure gela perfektua izateko elbarrientzako egokitua egon behar zuen. Horretarako ateak zabalak egin ditugu eta tailerra eta teoria gela banakte dituen pasabide ere oso zabala da. Gainera, bi geletan mai baxuago bat egongo da denok teknologiaz goza dezaten. Proiektuarekin jarraituz eta praktikotasun bat eukiz dezan, maketa bat diseinatzea eta gauzatzea pentsatu genuen. Hala, maketa honetan errealitatean izango zenaren instalazio elektriko bat landu genuen. Gelara sartzean, etengailua pulsatzean, tailerreko argiak bizten dira. Biltegiko instalazioa ere oso erraza da. Etengailu baten bitartez bizten dira argiak. Teoria gelakoa pixkat konplexuagoa da. Komutadore baten bitartez, bai sarreratik eta bai teoria gelatik, piztu eta itzali daitezke argiak. Baina ez dago gelarik entxuferik gabe. Hauek simulatzeko, entxufeak ziruditen elementu elektrikoa jarri ditugu gela osoan zehar. Entxufeak gela osoan banatuta daude esan bezala, eta bonbila bat piztuko dugu funtzionatzen dutela frogatzeko. Horretarako bera horiko dugu. Entxufea jarri dugu. Eta instalazio elektrikoekin amaitzeko, normalean geletan atearen gainen egoten den larrialdietako argi berdea simulatu nahi genuen. Horretarako LED berde bat jarri dugu maketaren atearen gainean. Gelako argi guztiak itzalita daudenean LEDa piztuta egongo da, eta alderantziz. Eta proba txiki bat ingo du. LEDa polaritatea LEDa itzaltzen denean, Bestalde, gure teknologia gelak arbel mugikor bat dauka, horrela irakasleak teoria gelan naiz praktika gelan eman ahalko du teoria, eta tailerreko mai guztietan azpian dago arbel txiki bat, irakasleak talde konkretu bati zeo zer esan nahi badio idazteko hor. Egia esan, maketa egin izana, proiektuak praktikotasun bat edukiz izan zen. Gure teknologia gela, Google SketchUp programari esker egin dugu. 3 dimentsiotan. Hemen etaile guztiak ipini ditugu. Berogailuak, takarontziak, ordenagailuak, gortina, leihoak, aulkiak, denetarik. Horrela, gure teknologia gela errazago da nola geratuko litzateke ikustea. Esandakoaren arabera, guk hasieratik nahi izan dugu gure teknologia ahalik eta hoberen izatea. Gure helburua bete dira, hau da, beharrezko materiala, erremintak eta softwarea jartzea lortu dugu. Eta garrantzitsuena, 21. mendera egokituak egotea. Ez daltzitu iruditzen hauek direla teknologia gela hon batek eduki beharko lituzkeen faktoreak? Amaitzeko, aipa dezakegu, ez da oso erraz izan proiektu ikerketa hau gauzatzea.
Denbora asko behar izan dugu dena bukatzeko. Eta merezi izan du denbora hori lehiaketa honetan erabiltzea. Mila esker denei eta horren arte.